hasingo gara. Ongi etorri eta eskerrik asko denoi, hemen aurrez aurre gurekin zaudetenoi, zein pantailaren beste aldetik zaudetenoi ere. 11. urtea da, gai berberaren inguruan, esperientzia, jakinduria eta egitasmoak elkartukatzeko batzen garena. Eta benetan, bihotzez, eskertzekoa da, aurten ere ageri dozuen interesa. Postekoa da, streaming bidez jarraitzeko izena eman dozuenok, 70 lagunetik gora izatea, eta gaur hemen 20 lagunetik gora elkartu izana. Hala ere, aitortu biharra dakau, oso parte hartzaile fidelak ditugula eta falta botako ditugula aurpegi batzuk. Ez naiz izenak botatzen hasiko, ze seguruenik bat hartuko jatan eta tamutu zitzaidan. Guretzat erronka bada, beste formato honetan aritzia, baina urtegor honetan zerbait ikasi dugu eta uste dugu dakua aldatzian, egokitzian eta berrikuntzan ere badagoela. Aldez aurretik zerbait gaizki urtetzen bada, aldez aurretik barkamenak eskatu nahi dizkizuegu. Eta beste alde batetik bereziki nabarmentzia nahi dugu elkarlanak ere bidea dela erakutsi digula. Beraz, eta Kitxu Euskal Elkartearen izenean, eskerrak besterik ezin dizkizuegu eman, parte hartzaileei, Islarisei, Eibarko Udalari, Gipuzkoako Foru Aldundiari eta Eusko Jaurlaritzari. Beste urte batez, gurekin, elkarrekin, bide lagun izatera. Orain, Patxi Larrabiri emango dio hitza, bera da, euskaraz egitea. Eskerrik asko Aitara. Egun onden hori, hemen zaudeten hori eta baita streaming bitartez saioa jarraitu dituzio egin hori. Eskerrik asko Eibarko Udalaren izenean, bereziki eta Kitxu Euskara Elkarteari. Urtez urtez, Euskararen transmisioan adituak eta arituak diren lagunak. Gurekin denokin eruen jakinduria eta eskarmentua konpartitzera elkartzearren. Badakit aurten bereziki zaila izan dela mintegia antolatzea. Baina badakit, aurten sekula baino gehiago premia handiagoa dagoela pandemiak sortu digun egoera berri honen aurrean erronka berri nola erantzun aztertu eta dakiguna konpartitzeko. Horregaitik, nire aldetik besterik ez. Ez die denbora gehiago kendu nahi, transmisioan eta sozializazioan aditua diren islariari. Hau esan da gero bakarrik eskerrak eman, bihotzetik, eta Kitxu hori elkarte guztieri eta zaudetenok ere bai konpartitzen duzuenari. Eskerrik asko integrita mobilatzagatik. Garai ez ezagunean bizi garela esan dezakegu eta zeri heldu diogu garai horretan, konfiantzari. Konfiantzari lotu dira eta hori izan dugu aukera bakarra. Konfiantzak erabakiak hartzeko, jarduteko eta esperimentatzeko aukera. Kulturak edo zailtasunak geldiarazi ez da izan. Eta horretaz, Euskal Herrian ari garenok badakigu zerbait. Konfiantza eta elkarlana esango nuke. Elkarrekin askoz ere emaitza hobeak lortzen ditugulako. Elkarri babesa eman eta elkarrekin ikasi eta elkarrekin aurrera egin. Ezohiko egoera horretan komunikazio birtualak izan dute protagonismoa, handia gaina, teknologiak orokorrean. Eta sartu zaigu gure bizitzan korrika eta presaka, baina moldatu gara dagoeneko. Bestetik, ikasle asko euskararekin duten harremana bakarra esango nuke eskolan, kirolean edo asialdean dutela. Eta aurretik bagenekien esparru horiek garrantzitsuak direla, baina pandemia ondoren jabetu gara
are gehiago dutela, izan ere, euskararekin izan duten harremana galdutua sortu gertatu baita. Beraz, irudimenak dantzatu beharko dugu, berriro ere, eta konfiantzarekin aurrera egiten saiatu asmatzen eta berrasmatzen. Eta Kito elkarteak antolatu duen mintegi honetan, seguruenik aukera ederra izango dugu bide berriak asmatzeko eta berrasmatzeko edo ideia berriak hartzeko. Eskerrik asko. Eguna, eta eskerrik asko mintegira gonbidatzeagatik. Normaltasunez lanean jarraitzen duzuten guztioi, eta bereziki Euskalgintzako eragile guztiei, nire animo guztiak, lanean jarraitzen duzutelako. Baina gaur, tokatzen bereziki zorionak eta eskertzen jatea Eibarko udalari eta Eibarko eta Kito elkarteari, aurten ere, mintegiari utzi dutelako. Pandemia da gai nagusia, mintegi honetan ere bai, eta beti esaten dudana, pandemia ez dela zigorrak mundu ikuskidea, zigorrak prozesu bat bezala baizik. Eta prozesu honetan, beste lortzen artean, zerbait ikasi behar dugu, eta hizkuntza teknologikatik eta ingurune digitalaren trenetik ezin behar berretxi, gakoa dela, normalizazioaren ikuspuntutik, eta beste gauza bat ere ikasi dugu. Eremu ez formala, kirola, aixilea, gakoa dela ere, euskararen bizibilitza prozesuan eta euskararen normalizazioaren ikuspuntutik. Bi gai horiek ere horratuko diala, ikusi den, gauko jardunaldian, eta horra ikusten da, ze ikusten den, denok bai instituzionalok eta bai gizarteragilek nora ere berean lanean ari garelako. Beraz, zorionak guztioi, animo guztia, berriro ere, eskarra berriro ere antolatzaileei, modu guztuan honetan guztiok agurtzeko aukera eman dira eta besterik ez. Animo eta eguruna izan. Bueno, jarraian, Maialen Lujambio izango dugu gurekin, eta pizkat lagundu egingo esku gaian kokatzen, gaur goizian ziar hainbat hitzaldi entzungo ditugu eta Maialenen bertsuak goiza beste era batera hasteko aukera eskaintziaz gain, gaian murgiltzen lagundu egingo digu. Zein dira lentasunak, zein apaingarriak, lehenaz gaina jendez